Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Auzolana, mendez mende Euskal Herritarrek euren herria eraikitzeko erabili duten lanabesa. Eskutik eskura, guztien artean aurrera eginez, 11 amets eta erronka gainditu dituzte herritarrek auzolanean. Hala, herria eraikitzeko aukera anitz baliatu dituzte bizilagunek historian zehar. 2015ean esaterako, Euskal Gizartea egituratzeko bidean proiektu bat abiatu zuen Eusko Ikaskuntzak. Urteko galdera. Egitasmo honen bitartez, Euskal Gizartearentzako garrantzizkoak izan daitezkeen gaien inguruko hausnarketa sustatzen da erakundaren webgunean. Proiektuarekin bat eginez, Eusko Ikaskuntzako mikrofonoak kalera irten dira, herritarrek gizarteri egingo lizkioten galderak ezagutzeko xedearekin. Nik planteatzen diodan galdera Euskal Gizarteari da, alde batetik, gero eta anitzagoa den gizarte honetan, ea zein paper jokatzen duen erabakitzeko eskubideak, kohesioari begira laguntzeko, eta bestalde Euskal Gizarteak eta Euskarak zein paper jokatzen duen ere kohesioan eta aniztasunean. Izan ere, dakigun moduan Euskal Gizartea, munduko beste gizarte guztiak bezala, gero eta anitzagoa da, gero eta globalagoa, eta horrek erronka bat suposatu dezake kohesiorako. Nik gizarteari egingo nioken galdera izango zen, ea noizbait politika alde batera utzi ahal izango dugun, soilik hizkuntza eta kultura ikusteko eta haiei merezi duten balioa emateko, ze oraindik ezin dut ulertu nola herri batzuetan jendea hizkuntz baten aurka bozka dezakeen. Ni galdetuko nioke nola egin ahalko lukeen gizarte inklusiboago bat, ez? Eta, pizke bat, alde batetik, ea instituzioak nola landu beharko luke edo erronka hori nola hartuko luketen, eta beste aldetik, gizarte edo entitateak edo pertsonak, ez? Nola landuko luketen hori. Kezkatzen hauen gai bat Euskal Herriari begira edo da identitatearena, eta identitatea bereziki Euskararen erabilerari begira, ja urteak dira Euskal Herri osoa elebiduna dela, gaur egun beti autu bat izango da Euskaldun izatea, eta orduan horri lotuta identitatea, eta identitatea autua nolabait baldintzatzeko norberak bere identitatea sentitzea, ez? Ze nahi badugu Euskara gero eta gehiago erabiltzea, hori, nire kezka edo da nola lortu identitatea transmititzea, identitate hori modu errespetagarri batean besteekiko, eta hori izatea aldi berean bazka hizkuntzaren erabilera handitzeko. Euskararen etorkizuna, 21. mendeko gizartearen erronka berriak, 11 dira herritarrek buruan darabiltzaten gaiak eta kezkak euren gizartea hobetzeko lagungarriak izan daitezkenak. Horien artean bat aukeratzeko prozesu parte hartzaile bat abiatzen du Eusko Ikaskuntzak. Miren Etxabeda, proiektuko arduraduna. Pero bezala, Eusko Ikaskuntzak bere irakurle eta jarraitzaileen komunitatearen bitartez, urteko galderak klabea zein den identifikatzen du. Horretarako Eusko Ikaskuntzak webgunean prozesu parte hartzaile baten bitartez gizarteari kezkatzen dien gaiak planteatzeko aukera zabaltzen du. Eta hor jasotzen dian proposamenak guzti horien artean bozketa bat egiten da eta hortik ateratzen da urteko galdera. Urteko galdera hautatzerakoan, euskoikaskuntza.eus webguneko tribuna irekia elikitzen hasten dira. Aniztasunean oinarritzen dira iritziak. Orain arte parte hartu dutenen izen batzuk aipatzearren, Juanjo Álvarez zuzenbide katedraduna, Urkiri Salaberria artista, Enrique Zuazua matematikaria,
Arantxa Ugartetxea pedagogoa edo Itxaro Borda idazleak besteak beste osatzen dute urteko galderari erantzuna eman diotenen zerrenda. Behin galdera aukeratu denean, disiplina desberdinetako adituei aurkezten zaie galdera. Izan daiteke, ekonomia alorrekoa, politika alorrekoa edo zen alorretakoa. Gauza da ikuspegi desberdinetatik erantzuna izatea. Lehenengo edizioan jasotako ekarpen guztiak liburuska batean bildu zituen Eusko Ikaskuntzak gure herriko eragile nagusien artean banatuz. Ondorengo ediziotan jasotako edukiek Eusko Ikaskuntzaren hausnarketa lerro nagusietako proiektu zehatzak elikatu dituzte. 2019an urteko galdera aukeratzeko prozesuan gai ugari jorratu ziren. 30 proposamen gutxi gorabehera jaso genituen, bai migrazio desafioa, euskaldun izaeraren definizioa, lurralde arteko harremanak edo euskararen etorkizuna izan ziren gaietako batzuk. Eta bozketaren ondoren, 2019ko eztabaidarako aukeratu zena izan zen Euskal Herriak gizarte, integrazio eta kohesio handiagoa lor dezan zertan eragin behar dugun nagusiki. Aurtengo galdera dagoeneko abian da eta iritze emaile batzuk egin dute dagoeneko euren ekarpena. Hala, gogoeta plaza virtual hau elikatzen joanen da 2019an zehar, baina edonork ere egin dezake bere ekarpena gogoeta webmaster abildua euskonews.com helbidera bidaliaz. Erantzunok Eusko Ikaskuntzaren lanaren norabidea finkatzeko iparrorratz lagungarriak izanen dira, 21. mendeko euskal gizartea guztion artean eta auzolanean eraikitzeko. Eskutik, eskura.